Kaixo Txoriene, ongi etorri Euskal Herriko sukaldaritza programarik onenera. Bueno, sukaldaritza programarik ez, programarik orokorrian onenera. Hombre, bai. Ez que ya, hainbeste urte Bilbon bizitzen da, ja pegau jatapur bat. Eta kontrako esaten dena, gezurretan ari da. Hori da, eta gaur, sukaldaritza programa onenian, bi errezeta oso gozo ekartzen dutzuegu, nik gaurkuan hasiko naz barazki lasaina batekin. Eta barazki lasainak urrengoko pausuak dauzko. Lehengo ingou, tomate saltxa, gurina, tipula eta tomate birrinduakin. Gero, beste sartagin baten, ziazerbak egosiko ditugu, xukatu eta gorde. Alberginia, azenarioa eta kuiatxoa laukitan moztu eta erregosi. Hori bai, gorde eta gero porru apurtxo batekin engou bexamela. Nahaztuko ditugu bexamela, tomate saltxa eta barazkixak eta joango gara lasaina xaflakin geruzak eitzen. Gero, gazta gainetik, labera eta jatera. Da, listo? Hala ere, nik gauza bat kontran. Aize, ez jatzula lasaina guztetan hainbeste, ez da? Ez. Esan duzu bi errezetain behar ditugula. Bi, bai. Iru igual. Iru igual? Bai, jarritu, gero. Iru gongo dira. Gaur orduan programa osua daukau. Hasiko gara, Vale. tomate saltxakin. Nei tomate saltxak, hasieran, Txorieneko lehengo programan, nauen tomate saltxia nere aitzak itxen zaben bezala. Bai. Hau tomate saltxau desberdina da. Nere kuadriako lagun Iraiak, oindala pila bat urte, erregalau zuztan lagun eskutuan, liburu bat, deitzen dela Atlas, sukaldaritzako Atlasa, ez? Bai. Eta bertan, esaten zauen, hau zala munduko tomate saltxarik goxuena. Beraz, internete sartzen basaete eta jartzen bauzue, munduko tomata saltza goxuena aterako dira 20 rezeta gutxien. Hori bai, baina, liburu horrek esaten zauenez, gagoiaz sinistera. Hau da, New York Timeseko... Gurinakin, Gurinakin ez da probatu inoznek. Bitu, hau, nik egin nauen eta egisa esan oso ondo ataratzen da, eta botatzen dozu gurina, gero tipula holan osua jartzen dozu oinarri bezala, hemen goixan, bai. Gero tomate birrindua botatzen dozu, eta hor utzi biozu ordu erditxo edo. Joango da, tipulan gozotasunakin eta gurinakin tomate hori saporia hartzen, gero gatza eta piperbeltza, eta gero xukatu itxen da. Eta birrindu inbar da kipula, ero... Ez da birrintzen. Kendu inbar da, hori da. Bakarria gozotasuna emateko. Nik ez dut oso ondo ataraten dela, Probatu eta gero esango zuta. Zara fiatzen edo? Enaz fiatzen? Zu bezinen fiatzen nire gauza bat eta zatzo? Zena. Ana sakoraten, ja. Hora okotzu taperra edo. Ai, ama. Xoixo Pamplona eta txokolate bokailua. Kozinatzen dan bilardian sukalde horia beti janin behar du zerbait. Hori ekarri doztazu hirugarren errezeta mesela? Bai, eta igual beste ez dut ditzen. Hau inda, nok nahi du zerbait gehiago. Xoixo Pamplona, oia eta txokolatia. Eta gaur probauen biozu. Merixen dagoena gaur atzalde honetan Txorienen. Zerbait behar bauzu ikia esan, ni bien bilardian. Ez. Eizu hori. Bai, uniko kaldera, ez dut moztu, hobiakin batzu die kurrusko saleak eta ez batzu kurrusko ez dienak. Zesa, kurrusko salea ero gabe. Pentsatzen hauen, ez zinula mozten bieko zinula nik bokadio osua jadia da, eskertzen dutzut. Nik satixa behitu, esango zut nondik nora nahi duten. Bota. Bitu, labanakin moztukot. Ni moztuko zuk markau. Nire rezeta dala, Patrizia. Bitu, moztu hemendik, ez da hau gozua guretalako, Zatitxo hau. Vale, oso ondo. Osa, kurruzko salia zara, vale. Bai, honendako ez dakit, osua ez dut jango hori, Ez, baina, daztatu. A ver, hemen nor jango dauen badakizu, hau bota ez dala botak. Errezetarekin jarraitzen du, Patri, zerbait behar baduzu esan, eta nik lagunduko zut zeu zertan. Bidali mesedez, zuen proposamenak, niri zigorrei eitzeko bebai holan ogitarteko arraroren bat, txoriene@eitb.eus. Hau ez da arraroa. Xoixo Pamplona da, txokolatea, han Durangaldean beti jan izan da. Well, gu lasainakin jarraitzuko, beraz tomate saltxa badaukagu, eta bitartean inbidoguna da porrua, kuiatxoa, alberginia eta azenarioa moztu. Hau, bada, lasainia, errezeta italiar ospetsuenetariko bat, pizza eta pastakin batera.
Kristo aurrean ja bazeukaten, aurreko mendean ja hor bazeon Zizeronek idatzi zuen, hor bazeukaten errezeta bat lagun deitzen zala. Lagun? Lagun. Lagun baina ez adiskide bezala. Ez. Eta esan gure gaur egun ezautzen dugun lasaina modukoa, baina baiziran pasta geruza luzeak, eta gero horrako saltza batekin deiten ziana. Orduan, bueno, nik uste dut lasainak mundu guztian zautzen dira, hala ere erresuma batua da munduan lasaina gehien kontsumitzen duena, eta ero rekorretaz eta itzeitea, eta bakizu olakoetan gustatzen zaigula eta ogitarteko esan duzuzuko rekorreko ez duzula jaten, baina munduko lasaina haundiena ero, estatu batuetan, New Yorken egiten da, jatetxe batean, bakizu, janki olako gustatzen zaizkila, eta honek del pesto jatetxean egiten dute, eun geruzatako lasaina bat. Hau da, 50 geruza pastana, eta beste 50 geruza aragi xehetuanak. Osa, ez die eun bakarrik pastanak. Izaten die... Baina guztira, baina trukoa dauka, Patri. Nik ikusi dut hori nola dan, eta berez da, altueran, horrelako altuera hartzen du lasaina horrek. Bai. Orduan esatuz, hau nola sartzen da. Claro, zeiten dute, hori ostu egiten dute, montatzen dute lasaina, ez? Pasta egozten dute, gero hartu, betegarri moduan jartzen dute pasta, gero aragia, tomate pixkat eta bexamela, aragia, berrio tomate pixkat, gazta, holan, geruzak montatzen joten die eta horrelako zerbait. Hori ostu egiten dute, ostu egiten dute pila bat, eta behin, hotza dagoenean, serra asko labamatekin mozten dituzte, lodiera honetako atalak, geruza bat. Hori, erditik moztu eta ero sartaian bi erdi jartzen dituzte, izango esan, honek, bimbo, sanguitzeko gian moduko lodierakin? Bai. Hori, gurinetan, buelta eta buelta egiten dute, eta hori zerbitzatzen dute. Baina, bueno, eta hor daude geruza guztiak, egia esan geruza guztiak ikusi iten da, baina nizen egin zuzetan, 50 geruza pasta baldin badauzka, hori neiko totxoa da. Bai, haundi. Hau garbitu bat eta. Oso ondo. Orduan, ez dakit pasta asko da, ez? Nik uste dut hobeto pasta gutxiago eta betegarri gehiago eta altura hainbestekoa eman gabe. Baina betegarri xabe bai badauka 50 geruza, orduan, konpentsauta dau 50 geruza pasta eta 50... bideoa zelan dauen, zelan iten da bien. Ez dut ikusi, baina... Betegarri xa hartzen dabe holan, pixkar gainetik erakutziten dite, beti da betegarria, beti. Nik uste dut hori dela... Geruza fin bat. Nik uste dut hori dela, azkenean, jende asko ez txoratu itxen da honek Guinness rekord liburuekin eta nik ikusi dut kotillatzen egonaz, zezan dut, segatik txorienen ez dugu hori gainditzen da gaur itxen dugu. Uzteko estazu berbaitxan? Bai, eta? Txorienen igual ingo 101 kapa edo 102 edo 104, baina 450 ematen dabe bakarrik. Bakarrik, horregaitik. Horregatik merezi dau. Ez da hitz. Baina, bueno, ingo igual rekorren bat. Hau ez dakite rekorrerako doia, baina hau da estatzia bai, niri eman biko sustasun 450 euro, hori platxere. Kristoneko benetan, hori hemen ez dago, ez truko horik ez txorrai. Pro eta ber zer iruditzen jatzu. Hainkada. Azenario nola nahi zumuztu? Lauki txikitxotan, mesez. Mesez, probau, eta, zer iruditzen zaizuen. Eta ez da, nik ez da, kombinazio izuetako, askok igual ezautuko duzue, eta ala bada, ero zuen nerabezaroan, ero hori jani izan bat zenuten edo daztatu, jatzi, txorienea bildua ITV.eus. Bueno. Txoixu Pamplona eta txokolate, oitarteko. Baina txokolate izan behar da, ez neduna, Bala hor klasiko bat, eola... Utzi probatzen, a ber. Bai, a ber. Zuzenian. Eta nahi batzuk, ero zure sare sozialetan jarri aldozu, Patri? Errezeta hori uste izute egiten. Nik zuretzak usten dut. Txer. Hau? Bueno, bai, jaizu osua. Aldo, ez du zoango gehiago? Ni gehiago ez dugura. Eskertzen dut detaia, Eskertzen dut. Bueno, joango gara platerakin. Eta hemen txedaukou gorritzen porrua. Porru honekin ingo, porru bexamela. Bexamel normal bat egin biherrian, eitzen da lehengo porrua gorritxu, eta gero gurina, irina, da esnia, bexamel normal bat izango balitz bezala. Neri bexamela gustatzen gatazko,
ze itxe ditugu etxean porru eta Idiazabal gaztan kroketak. Orduan, itxen dugu bexamel berdina, eta gero botatza dutzagu Idiazabal gazta, eta itxe ditugu jabolak eta kroketak. Baina bexamelai eman zeike gurosun zapore edana. Saltzen dago bai, holan perretxiko hautsak eta itxeko... Lehorra egiten da, lehorputa ero horrekin egiten da, hautsa. Horrekin bai bexamel politxain leike. Orduan, hau, barazki lasaina danez, emangotza bai, barazki puntu bat bexamelai. Nik ikusi dut, jende asko usatzatza piparrak lasainai, zeni lasaina piperrakin, eskat bape gustatzen. Eta honekin bai, ikusiko zu. Baitxu, nere... Eta probo zinez okela pikauakin? Bai, probau dut, Osoa eratzen dela, bai. Bai, da egaluziakin, eta probau dut askotariko lasainak perretxikuekin, eta bai. Lasaina sartuko zen gure talde horretan guk hemen, honek honetan aipatu izan duguna, ez? Pizza, ero paella, ero, ez? Azkenean, lasaina bat, azkenean edozin betegarri jarri alda, ez? Nik indadukan gozuenetan, oi asko sobrakin indakoa da. Eta oi askoa saltzan egin, hartu, mamurtu dena, saltza horren pixka bat gorputza emateko eman, nahi izan ezkero bexamel pixka bat, eta oso gozoa eratzen da, eta kaneloiak bebai horrela egin izan ditut. Azkenean, ez, honek dana familia berdinekoa dira, ez? Bai, da, bakizu, bueno, nere mutila gure Deniz, bada oso afizionatua lasainana. Eta oso afizionatua bai, aragixana, da gustatzen dako pila bat, bueno, hori, txuletiak, ez dakiz hamburguesak, bakizu, jatun ona da. Baina, bere, lasaina gustokuena, hau da. Barazki lasaina. Hau inotzan, bueno, hasi ginenean urtetzen da, inotzan lehengo errezeti izen zen hau, barazki lasaina. Honekin maite mendu zen dut? Ez da honegatik, geixera, ez da pelotia itxeko. Benetan, beti eskatze dozta. Beraz, gaur apurtxo bat emangotzu probatzeko, da gero etxera eramango bat Eta zein zenuen hori zelan da. Hau bai mosten laukitxokan. Dama eta Arlotea pelikulan bezala espagetik batekin txakurra egin guen, lasaina zati bat egin guen musulman zinen. Ez da lasaina zati bat, zuk zenbat marrazki bizun ikusten zure bizitzan. Ez tozi pelikula hori ikuste? Lauzen alabadeko azpillo bat ikuste. Baina espagetik txasien. Zeizan bida lasaina bat, lasaina bat nola eman bezula. Esan dozuen bertzia haber lasaina batekin zan, badakit espageti bat izan zala. Bale, pentsatzen ari... Ez txakur zan, neski, Koker espaniel bada? Bai, ez? Bale, oso, guztiak ego zuzu. Bale. Eta zelan ez hau txarzu bestiai, arrai? Dama eta Arlotea. Eta Arlotea. Arlotea, ez? Ondo esan du. Bai, ondo esan du. Kuiatxoa? Berdin, tamaina berdinean? Hori da. Oso ondo, nire kontu. Da, joango gara, hori. Barazki guztixak, gutxinaka, erregozten zuk. Zuren eskia bebai, maitxe mediu zinuen sukaldiakin? Hombre, ez dakit sukaldiakin maitxe behin duen, baina nik hori behin baino goietan zerbait eskatu behar badiot, etxera heltzen da, eta holako arkume buru bat, ero labean erretzen ikusten badago esaten dago. Zer eskatu biztazu? Gure etxean, esan, tripakixak eta holako esaten danan... Hori da geixen gustatzen gakona? Asko gustatzen jako. Asko gustatzen jako, eta holako oso zerripin eskero, maite minduko nahen seguruenik baiez. Baina, bueno, gure etxetik kanpo, bada osolako ohitura arraroak, bikotea maite mintzeko, ero harremanak egiteko, eta ekarri ditugu batzuk hor zerrenda badago, munduko 10 arraroenak, guk 3 ekarri ditugu, eta bala hor txinan egiten da jugur kulturan, hor egiten dute bat, emazte zenargaiak hartu eta 3 gezi bota behar dizkio, punta gabe, bere bikoteari bihotzera. Eta ero gezi horiek apurtu inbar ditu harreman hori betirako izateko. Hori zuk uste duzu, ingo dela? Ez dakit. Igual oindala 2 belaunaldi edo, baina gaur egun... Patrizia, gaur egun oraindik lora botatzen dira atzerantza eta jende pila bat egoten datzean eroa moduan salto egiten lore bat erramu hartzeko. Baina hori, hemen bakarrik itzen da hori? Ba, ez dakit hemen itzen da, baina hemen itzen dala badaki. Eta gaur egun, eta esatezu, ze zentzudeko horrek? Oitura politxa da. Baina nik, ontxe, aurten da... Ba, horre egon gori jugurra, jode, niri gezi bat botatzea bihotzean izango zen, gehiengoa. Hartu da, fla! Egixa da. Hori, bueno, nik 31 urte dauzkot, beraz, ontxe dabiz, nire lagun asko da eskontzen. Eta egisa da,
igual azken urteotan egona zela, 5-6 eskontzatan, eta ez da tolako lorana, ez da eramaten. Ez, nire lagunen eskontzan behintzat, itxendana da, zuk baldin badakizu, zure kuadriako norbait eskontzeko dauela, berai zuzenien ematotzazu lora, ze bestela igual kompromesua da. Eta bai... Hori be kompromesua da. Ez, baina... Agertzen bazara, hartu, egan! Baina utzi behar dut eta, beste bat ezagutu dut. Ez, baina, horregatik ez ziur baldin bazauz, bikote hori eskonduko dela, bestela be bai. Vale. Claro, kristonaiko kompromesua da. Bueno, balasai, Eskozian oitura txarra da daukia. Ze dauki hor. Eskoziako ni benetan, hau ez dakit, kontatzea ere. Ego, Eskozian hartzen dabe... Eskozia etxen hau zaborrana. Neskan kuadrillako, gainerako neskak hartzen dabe, eta eskontza baino lehen hau hartu, eta bere lagunai hartu, eta sabor pila bat botatzen izkiote burutik gaine, bera hor zikin pila bat eta ja hori aurrera eramateko ero gai bazara ero, ja eskontza, bikotekideak egiten dizun edo zer gezaitu harrituko eta beti aurrera iteko. Apetzetzen hauen igual, zure bikotia igual bai zaborran antzerako bazarako eta, bueno, ja, honei oitzen bazara, ja. Eta txarra da Mauritanian hartu, sartzen dituzte eskongai diren neskatilak, gaina gazte, oso gazte izaten diela. Nik uste, ez da nola esan, gizentzeko, korta batean nola jartzen du baina artikoa. Ikuilu batero gizentzera, jatera, zean lodi egotea omen da zerbait ez da estatusea ona ematen dizula eta jan sartzen dituzte olako toki baten eta horrekin prestatzen dituzte eskontzak. Azkenean gura dau. Oiturak izango dira, baina oitura batzuk niretzako ulergaitzak dira. Nik uste azkenean esango da biela, ez? Nire mantentzen badozta holan gizen, eta lodi horrek gura dau esan, nire zenarrak dirua daukala hori mantentzeko, ez? Kultura erretan, nik hori behintzat irakurri dut, eta horrek esan nahi dau, ez dakit. Ja, baina gizentzera sartzea holako holan hartuta, Ez dakit. Zuek, hau ez da gizentzeko lasainia, noixian behin jateko da. Beraz, zuek, gizendu edo argaldu nahi badozue, txorieneko errezetak jarraitzu, gauze Instagramen bebai, abildua txoriene, eta hor bebai aldosku idatzi, zein da zuek holan maitasunagatik indozuen gauzarik eruena. Zuk badaukazu? Nik... Ez tozu gauza erorikin? Ez tozu holan... Eta zure kuadriakoren batei zaborra bota holan gainetik, edo... Gaur egun bebai, holako despedidatan eta kristoneko gauza soruak itxeitu jendiak, Hori da beste gauzat ez todan ulertzen, ni deitu nazazue klasiko, deitu nazazue eroa, baina ni horrek gauzak hartu eta bat mozorrotzean ez dakizela, eta jutea kuadria guztia hortik ez da izer, intzazue afari normal bat. Hartu, lagunekin jun, eta afari normal bat, honen despedida da, Ez da oso orduan zu... Ez da zetan mozorrotu behar pertsona, ez dakit zer bilatzen da, ni neuk, Guk ikusi dugu hemen Halloweenen eta zigor ez dela oso mozorro salia, baina hori gabonetan bukatuko da, zelaizter gabonak azten die, eta aurkitzuko nik mozorron batela. Biteli, inauterietan urtero mozorrotzen naiz, Durangoko jaietan mozorro egunean mozorrotzen naiz. Baina, holako, hori iruditzen jate, tontakerio, eta nire kuadriak etorri bazien guk egin gendu nian hori, holako zerbait, afari bat egin gendu, da hartu eta holako holan mozorrotzea, esan da, junpo batek hartzea. Ni enitzen mozorrotu. Nik ikuste dut holan gabonetan eta mutila askok jarten dabiela ez, Papa Noel sexiaren mozorroa. Igual, olentzeroren mozorro sexia, igual, ekarri zeike, zigor. Pro, oso bokai, zego zua da, Ez dana zuretzako eskerrik asko. Botako txau hau kuiatxoa barazkixei, eta hasiko gara, hau hasiko da gutxinaka gorritzen. Beraz, hau izango da betegarri printzipala. Barazkixak. Bokai gozua ez? Errezta bukatzen danerako... Eta hemen nahi dut esan, Patrik, barazkixak honek jarritu, baina edo zein barazki, ez? Bakotzak eskura dituenak, ero... Ez, baina jarri honek, benetan. Honekin, nongo eratzen da? Bai. Oso. Gaur, ez gara oso malguak izango, zezke, barazki honek die, ondo garatzen jakonak, benetan. Egin kasu, nik piparrakin eta, proba izan du, baina, ez dakit niri eske ez jaguzaten. Eta hau da, hau da egin behar dana. Txokolate eta txoixo pamplona. Baina hori,
horri adibidez, hor malgutasuna aukiko. Beraz, nahi baduzu, adibidez, gazta urdina, eta ur batzuk bota, edo irugiarra bota, ez, bokai. Horri? Bai, zera. Txokolatia birrin gazta, eta txoixua biharren irugiarra. Ikusiko zuen zelako errezeta politxa. En fin, erotzen nahi garela. Eta erotzen nahi gara, eta, bueno, lehen Patrik esan dago jan, ez da izer, eta osasuntzu jan, eta gure txorieneko errezetak jarraitu, baina jarraituta ere neurrian jan behar da. Kontua da beti da neurria. Eta horregon, jendeari oin modan baku zer dagoen, umeen potoak, horrek jatea dieta moduan. Eta potoak esaten duanean da, honek... Pure, antzeko bat. Pureak, horrek poto eindakoa saltzen dituzdenak. Horrek, nik esatizut, nire seme-alabekin usteot, bi aldiz erositu dala olako potoak, eta izan dala, suertatu zitzaigolako ez dakizatik medikura ero joan, ez da izan, da kanpoan egotea, eta ezer eramatea, ez da izatik, eta erosi behar izan genduna, umeari zerbait emateko, olako potoietako bat. Baina horietan, lehenkotan egin, ez dauka zentzurik, azukre asko erabiltzen dira olako potoetan, egokienak ez dira, badaude batzuk, ordena moduan, ez? Ordaintzen duzunan arabera, badaude kalidade hobeagokoak, ero txarregokoak, ez? Baina horietan azkenean, nik aukeran beti izan ez, etxetik pureak guk egin, hotzean eraman, da gero azkenean edozein tokitan berotzen dizute olako pure bat. Baina, zuk esan zu, helduek jaten dauela horre potuak? Jendeak helduak hartzen dituzte olakoak, ez dakit, ustez osasuntxoagoa direla, kalorio gutxiago dauzkatela, eta argaltzeko. Eta berez egia da kalori gutxiago dauzkate, ze ume batek, heldu batek baino kalori gutxiago behar ditu. Orduan nahi eta nahi ez, ez dakit, baina hori matematika da. Zuke poto hori beharrean, olako pure bat egingo bazenuke zuretzako, eta neurri horretan jan, kaloria gutxia osartuko dituzu gorputzean, orduan argalduko zara, normal, baina hobeto zuke etxean egindakoarekin, ez potoko horiekin. Egon nintzen, asteburuan ezagutu nabeen, Gasteizeko lagun baten laguna. Eta berak 40 kilo kendu zitxun. Eta esan zauen, bere dietan gozarixa, izaten za mediku batek bidalita, Osakidetzako mediku batek bidalita, esnia, eta gero, ura, da gero, 6 jarakada esne, ura ibotatzen zotzan, nastu, gainera, esne deskrematua. Orduan, botatzen zotzan hori, eta hori gozatzen zauela. Eta horregatik argatzeko, ez gozaldu da, hori gozaltzeko, eta horregatik, kontu horreikin, kontu haundi ibilibida, eta... Profesionala gana, Jumbara, nik uste da, azkenean gaur egon badaudela asko dietista onak, eta gauzak zentzuakin egitea dela. Azkenean ez karela behar ez daki nungo osagai arraroetara o mirarietara, ez betikoarekin hemen, neurrian janda eta beti esaten duguna, ipurdia pixka mobitu da. Ez da berdina, zenbat jende guztien dula, erosten dutela, hor telebistan anuntziatzen duten, hori kalambreak ematen dituen olako katxarro bat, sofan eseitegun guztia holan, eta uste dute telebistako tipoari, tipari bezalako abdominalak atarako zaizkiola, ez. Ez. Joango gara, errezetiakin ondo iten da, baina ez daue lortzen ezer. Ez, hori, ontxe kontakot anekdota bat. Lehengo, hemen porrua dauen sartagin honetan, hori mugitxu zea, azkenean, barazki pila bat jarri ditut, orduan, porrua daukogun sartagin honetan, urtu dut gurina, eta gurina urtuta dauenean, gehitxu dut irina, hau da, bexamel bat itxeko. Tomate saltza bitartian, eta barazkisak be, gutxinaka, kosinatzen. Nik uste dut azkenean, zuk dietaren bat itxen baduzu, azkenean potuen biharrian bebai, kalabaza krema bat, imaginatzozu zelako errezadan itxia-etxian, eta hori, zuk azkenean kremak edo puriak nahi baditzuzu jan, hobeto etxian itxia, eta komplementatzea aragixakin, arraiakin, arrautzakin, dilistekin, babarrunekin, azkenean, hori dieta... Eta zuri balio dizun dietatek agian niri ez dira balioko. Hori, guri, nik dietista batekin, kirolean, esan dezagun, fuertean hilin nintzenean egon nintzen, eta arek entrenamenduan arabera esan berdina, gaur, 4 ordu gomarzara mendian korrik egin, ero bihar ordu bete. Horren arabera, eguneko menu aldatzen juten zan. Orduan, zure lana izatean bada, egun guztia, ez dakit, izatea lantegi batean, pixuak eta moitzen batera eta bestera, zure dieta ezberdina izango da, bulego batean, ordena aio aurrean, da ona pertsona baino, ez? Hori... Duda ipez. Orduan, behitu.
Hemen dauku beixamela joanaz esnia gutxinaka jartzen, lehenengo tanda jarri dut bakarrik, eta ointxe joan gara mugitzen, hau loditzeko. Vale. Eta, segitxuan, geixa botakot, hemen barazkixak erregosten da tomate saltza. Orduan, hau ingo duna da xukatu, hau erregosten jarraitxu, bexamela bukatu, eta segitxuan gato jarraitxu behu ziazerbakin eta geruzak egiten. Lasaina hau, ez da poto baten, holan umien potu baten sartzen, baina sartuko bazan bebai, nik nahi xaudot, holan, zatitzia, gutxinaka jatia, hainka itxia, hori be, ne bikotia, Deniz, bera da oso salia, irabiatuk itxia goizian. Da nik nahi xaudot, fruta banan jatia. Satizia. Bai, berak jate itxu, ez dakit, igual, banana, gero azagarrak eta makatzak, da esne apurtxo bat, irabiatu baten. Eta nik nahi xaudot, hori, banan jatia dana. Gehiago betetzen dago, ez? Ni horrek, ez, irabiatu bat ez dakit. Guk izan genuen sasoi bat, eskalatzen da juten ginenean da, gozaltzeko bai sartzen genuen, azkenean egun guztia gero jangabe guk egiten genduena 10-11 inguruan gozaldu oso fuerte, eta gero afaldu bakarrik. Baskaldu eskendu egiten, egun guztia mendian eskalatzen egote gina. Eta bai hartzen genduela gozari potentea, eta tartean, egiten genuen olako nasketa bat esneakin, zerealakin da hori, eta gero botatzen genizkion, honek papillak direnak, baina gozarikoak umeenak. Bai. Olako hori, eta azkenean da, zereala. Osa, ez da papilla, da zereal bat, zereala birrinduta, eta horrek ematen zion gorputza, eta egiten genuen olako, bomba bat. Berez, umien janarixa probauta dukuz. Bai, baina hori izan zereala birrinduta. Papilla horrek esan besteetakoa, esan prozesatua. Hor zegoen, zereala birrinduta eta gainarosten genuen ekologikoan da hori. Eta, lehen, esaten dena, oderrekor, onartu diot nik olako potitoak egon itzela aste bete jaten, zenik belarretako bat izan nuen, duela urte pila bat, eta piku urtero, min gainean, eta hori jarri nuen, Andaluziara eskalatzen joan behar ginen bi aste eta gurasoak asartuko zielakoan, joan baino lehenago, justo egun bat lehenago jarri nuen, da ero aste bete inuenan potitoa jaten, azkenean purerik eta azken eukan itxeko mendian. Gozuak, ose? Aukeran beste zerbait jatia hobeto, baina zerbait biguna jan behar zan, eta derrigortu ziaten purea jaten. Eta mendian ginenez, ezken eukan birrintzeko ezer. Orduan, komodo iruditzen zitzaidan hori, baina gozo ederra pasan ditu nik. Hemen bebai, off the record esan da, geixau pegatzen gatzula, bekainean hemen tersin bat. Bekaina ez da tersin bat, hori oso txonisa. Zuk mingaino zekotzen. Bueno, bai, mingaineko ez da, baper txonisa. Orduan inok esan eukita irudia denik, izbeti guri izan gauzak, inok ez da esan, zeo zer berxiengo. Zubeti innovatzen. Bai, umiei bazilada, jotzez da. Ez dakit, ezagutzen dozun, soy una pringada, ezagutzen dozu? Zer hori? Youtuber bat. Izen horrekin, pringada bat. Da, onena. Eta aukitzen dago lan mingainean, piercingeko formia aukitzen dago, igual pastilla bat, gurutze bat, aukitzen ditu lan. Aldatzen guten da. Bai, da forma politxak. Bueno, errezetiekin goiaz, hemen jarri du tomate saltza, gurosu golan. Bai, hori dozula iragazi bakarrik. Bai, gurosu proba hau, ez dakit izango da munduko horren da, baina gozu bat dago, Gozua. Munduko honena izatea. Ja, sartu naz bokadioakin, da, munduko honena izatea. Misteriturrieta pikauta da. Ez, pikauta no. Bueno, botakotzau, tomatiai, barazkik dana. Eta barazkik barrura doia. Bai, ze hau inbidoguna da, tomate saltxiakin nahaztu. Bai. Eta bexamel apurtxo batekin, baina bexamela bebai, bidoguna da gorde, ze bexamel dana ez dugu erabiliko barazkixen dako. Bai, gainetik gorde biko da, eta gero, ziazerbekin bebai. Ze lehengo geruza da, azalduko zut. Zema geruza eukiko ditu honek? Eun ez, baina zema eukiko ditu, Patri? Eun ez. Eun fin ez, honek eukiko ditu. 3 lodi. Bueno, 3, 6. Osa, 3 pastana, edo 4 pastana. Bueno, ikusiko, ez dakik kontaten. Hemen dauzkau barazkixak eta tomate saltza. Ditu, zelako pinta gozua. Eta gero, ziazerbak horra doaz bai? Bai, ziazerbak jarriko estazu, behitu, erabiliko zut hemen zauzela, jarriko estazu hemen txe? Iragaziko estazu hor? Honek? Bai. Ondo iragazita? Vale. Hemen txe? Naureko. Beraz, behitu, hemen hartukot bexamel saltza, hau indogula
porruakin, esniakin, gurinakin, oso ondo dau. Beraz, honei botakotzau, 3 laurden, gero gordeko, hementxe, lasainei botateko gainetik, botako, hementxe apurtxo bat, eta sobratzen dana, ziazerbei edo espinakei. Vale. Beraz, bota izu gure bozu. Hemen edo? Ur pixka kentzen nahi, ez dela urtzu geratuko jatzu. Hementxe, beraz, hemen dauko lehengo geruza. Eta ja dauko geruza danak apurtxo bat pres. Lehena joango da ziazerbak eta bexamela. Hementxe, Iturrita, jauna, mesez. Eskerrik asko. Labea zenbat temperaturatan dauko zeula? 180 gradutara. Oso ondo. Beraz, bueno, hasiko gara montatzen, erosi ditut, honek lasaina xaflak, erosi ditut ja, bueno... Zienak egosketarik ez dutena behar, ez? Hori da. Orduan, hau zuzenian sartzen duzu labara, honek ez dau bier ur berotan sartzea, ez egostia, ez bez. Hau naiz eta gogorra izan, gero bexamelakin eta barazkisekin, eta, bueno, sartza dutasun betegarrixakin esetzen da, esetasuna emate dutza, beraz, bueno, horrek itxen dutza. Horrek eta beruak, bie daue, 15 minutu, minimo, beraz, 15 minutun ostean erakutziko zuegu, eta, honen dako. Jarten da, bexamela purtxo bat, hemen, oinarrian. Karriko bona. Beti zerbait azpian ez itxasteko, ero koipea, bezala, ero tomate saltza, ero likido bat behar du, zerbait azpian beti. Bai, hemen zabalduko, koiara batekin. Eta gero joango gara, geruzak itxenta, eunez, baina, bueno, hau da, txorieneko barazki lasaina, ingo igual erronkan batez, hainbeste geruzak inzuk uste duzu? Hau, egun geruzakoa zen, horrela, ez, inbeharrean dana bete, inzuten, geruza bat olan, bete egarria. Geruza bat, bete egarria, geruza, eta gorantza jonzien montatzen, hola. Osea, ez zuten dena inonantza, Ba, imaginatzen dut izango zela dorre bat morukoa. Olako alturia, gutxura. 450 eurogatik zenbat txorak ere egiten. Zenbat. Eta zenbat, errekor, badaude batzu zentzu pixka daukatenak, baina beste batzu zenbat, errekor, esan dezagun, txoro, ero, egiten diren hor, ez? Liburu hortan agertzearen, eta, bueno, batzu zentzu daukatenak, baina beste batzuk ez dut zuen. Hori ere liburu, eta, bueno, liburu bat, benetan fizikoa bada, liburu hori existitzen da, munduko errekorren liburu hori existitzen da, eta hor, hainbat gauza, zuei otutzen bazaizue, sartu liburu hortan, eta ikusten duzuen astakerian dina, saiatu zuek ere egiten. Zuk igual, erreklama hoin biozu, igual baukotzu rekorren bat, ETV-ko sukaldaritza programarik, igual, urte gehiago daroina? Igual bai, Ja, baina errekorren mundukoak izan berdi, Patri. Eta munduan badau beste ETV bat? Ez, baina ez dira. Horrek ez du ere, izan berda danerako, izan berda munduko, bakarra, munduko sukaldaritza programa gehien da mazkina, gizon hori ja existitzen da. Euskeraz. Eta bat 63 neurtzen duen sukaldaria izan da, eta aina begi berdeak izan behar ditu, eta zur txikia. Hori igual niri da. Igual bia dugu Euskal Herriko errekorren liburu bat eitxia. Hori bai, holako bat atratzen modu. Bueno, bigarren geruza. Hemen dauzkagu barazkixak, tomate saltza eta bexamel apurtxo bat. Nik etxean itxen dutena, denboria, dedika biotzazu. Baina nik etxean itxen dutena da, azenaria alde batetik, gero kuiatxoa beste batetik, alberginia beste batetik. Banatuta egiten dituzu horregozi? Eta gero lehengo geruza jartzen dut bakarrik barazkixak eta bexamela. Gero barazkixak tomatia eta bexamela. Gero barazkiak eta tomatia bakarrik. Horan joatenaz jolasten. Bez, bueno, hoi esabia betetzen. Gutxinaka. Eta lasaina, bueno, hemen guraso garenok, askotan ibiltzen gara hor nola asmatu nahi izan umeeri barazkiak eta sartzea, orionez etxean arazo hori ez daukago, baina, bueno, hemen badaukazu aukera bat, ez, barazkiak sartzeko. Azkenean, lasaina, zer da, lasaina. Eta bete lasaina, ez esan zer nadan, ez ezer. Hau, gainera garfile jaten zaben, marrazki bizidunetan eta igual garfil badakit ez dela gaur egungo da, igual zure seme alabek ez da bezagutzen, baina jartzen botzazu, garfile jaten dauenez. Jarritzen da, garfilen, onjarie, 2.0, garfilen marrazki biziduna, ja garfil ez da lehen gomoduko. Ez que niraitzak beti esaten zauen, niraitzak hori beti esaten zauen, berak ikusten zauela Popeye, eta Popeyekin ikasi zauela
espinaka jaten, ze beti eskatzen zotzan nire ama matereri, espinaka gurok, ze Popeyen ikusten zaben. Marketing lan. Marketinga da, bai. Bueno, azkeneko geruza, hemen jarriko zau, bexamel apurtxo bat. Gehiago, gazta, eta hau labara joango da, 15 minutu, 180 gradutara, eta, bueno, nik pentsetan dut, zigor, zuk be... Lagungarrixa nik honentzako perfektua daukot. Hor, 15 minutu baino gutxiagoan, zerbait iteko modukoa, honekin, ondo jongo da nolako ensalada erraz bat. Beraz, nik hau labera sartze duten bitartian, joango gara, zigorren errezetiakin. Patre, zure lasainaren lagungarri moduan ingo duguna da ensalada bat. Azenario, luzoker eta laranja ensalada. Errez. Ingo duguna da, laranjak zuritu eta ataletan moztu. Azenarioak zuritu eta ataletan moztu. Luzokerra zuritu eta ataletan moztu. Eta gero dana ospin olio batekin batuko duguna. Oliba olioa, limoi zukua eta eskai hautza pixka bat. Eta gero gatza. Listo. Errezetan laburpena, zuritu eta ataletan moztu. Bai, ataletan, bueno, ingo duguna da, gaina holan, errexa aldera, zuritzeko gailuarekin, azenario, holako atalak eratako ditu finak, eta luzokerrakin berdina ingo dugu, baina hasien eta aldea ez dugu erabiliko. Orduan, lehenko ospinolioa ingo dugu, hortarako, gutxi gora bera, 2 irukoiaraka da oliba olio, 50 gramo. Dau, errezta osasuntxua da, ez da? Boza, txik, ez? Hombre, kombinazio bikaina zure lasaina horrena. Bai, bokadilloekin, ogitartekoa, entxaladia, lasaina... Hori da, gero. Hor da, gure dastaketa menua. Hori izango zen, ogitarteko oinarratzaldekoa, hau, afaria, eta bihar gozaltzeko, irabiatu, esan duzu. Hori da, faltajaku gozarixa. Orduan, zukuan, ospinara bile beharrean, limoi zuku erabiliko du. Horrekin emango diolako pixkat, ikutu esotiko bat esan dezagun, ez? Hau, bat? Bakitzu hau, sinismena esaten zala, begi biztarako ona zala, ez? Azenarioa jatia. Ez da egiala. Hori ez da egisa. Ze hori asmatu zabien, bigarren gerra mundialian, Britainiarrek. Ze zabizen, gerran Alemaniakin. Eta, eurak bazeukien radar bat, eta hegazkinan zoiezenean, hiltzen zituzten oso askar. Eta orduan radara, zanez, hausat sekretua, eurak hasi esaten, azenarioa jaten zituztela, eta horregatzi zaukiela hainbizta ona. Kar, ez zara. Hola, negazkinetan eta. Eta, baina hori oso edatua izan da, oza, ni... Beti entzun izan da, ez? Da, nik uste dut ondiokan jendira zinezten da, hori egisa dela. A ber, txarra ez da. Eta, ez du esan nahi honekin hartu eta azenarioa jaten azten bazarete betaurrekoak enduko dizkizuetenik, ez da gutxio ere. Baina, horre beba izaten da baita, ez? Azaleko, kolore hartzeko ere, ospina hartzea hona izaten dela, eta... Bai, jendiak hartzen zauen. Joan gonaz itxoin, laba, zartzera, ze hemen dauko gure lasainatxua. Ospinolioa listo dago, orduan, hemen oin, azenarioak. Eta azenarioak, hau, nire tia bibik erakutzi ostan, Nik, beti, azenarioan, samurrena da kanpokaldia. Erdiko enborra, ez dut erabiltzen. Herriko enborra erabiltzen dut, kozinatu behar badu zebe, salda iteko. Baina ensaladan, egiten duanean, ensalada guk azenarioa gure txean askota botatzen digu, eta holan botatzen digu. Eta erdiko enborra da oso aritzua eta ez da inxamurra. Orduan, kanpokoakin, nahiko daukago, eta honek azenario lodiak. Eta hemen ikusten zuen, kolore aldatzen da momentu baten, eta hori izango zen, barruko... Eta ja kostatzen danean ez, raiadori pasetia. Pasatzen horrek egia esan zorrotza daude eta hau dana pasatzen dute, baina nabaritzen da, holan lodixia badanean, eta bestela dena erabili, ez dela ezer gertatzen, ez duzuela holan nabarituko exageratua, hau ez da hojateri, ez. Pero, azenario bebai, eroste ditxuzunean, ez dakiz hori pasatzen gatzun, ze, ontxe, badauz pixura erosteko aukeria, baina leku askotan be, erosten ditxuzu, 2 kilo edo etorten diolako saku haundixetan, ez? Eta igual, ez ditxuzu jaten, Jose jango ditxuzu, igual, aste baten, edo 2 astetan, edo, azenario horreik danak. Orduan, hori igual, estropea bitzen gatzu, ez? Azenarioak, oskailuan nahiko irauten duen, barazkietatik gehien irauten duenetakoa bada.
Eta horri, bueno, betikoa da, jolasten jun, eta oskaio irikertzen duzu bakoitzean, ikusten baduzu ja, azenari hori daudela, trinkotako hor behar, biguntzen hasita daudela, pentsatzen hasi beharko da, irtera bat ematea azenari hori, ez? Nik itxeotena da, azenariak zuritxu, gero zatitze itxutolan, xafla finetan edo, tubotxotan edo, ez dakite nola saldu, eta jartze itxutot, ure edalontzi baten, eta hor sartze itxut, eta holan oso ondo mantentzen die. Eta holan barazki askokin, azkenean letxuga eroste detenien bebai, jartu taper bat, sukaldatzeko erabiltzen den papera, gero letxugia, eta berak dauko bere ezetasuna ura botatzeko paperera, eta hor geratzeko, eta holan jartu dut. Orduan, etxera heltzen azenian merkatutik, jartu dut barazki bakoitza, era aproposenian. Lan batzutan ondo etortzen dira. Hasien atala ez dut erabiliko bere. Hau kanpora, hemen dauzkat beste luzoker batzuk, eta laraina, indudana da, erakutziko izuen nola, hemen atalak atara ditu dagoeneko, baina botako ditut, holan, eno mosten. Erdite moztu behar nituen, baina esan dut, holan, bere hortan. Eta gero intxaurrak, gure etxeko intxaurrak, aurten egia da, gure intxaurrondo gehienek ez dutela intxaurrik eman, baina big eman dute, eta eman dute pila bat, baina esageratu, eta jendea horri entzuten ibilega jendeari, ez daukatela intxaurrek, eta guk egia esan, eman duten bi hoiek, eta zorionez, etxe ondoan daudenak, pila bat eman digute, eta oso onak. Itxuraz, kanpotik ez zeuden ondo, ikusten zuen da, niko beltzak eta, baina gero fruitu, erraskoak, eta lana amak, gure amak hartzen du. Eta horrela, horrelako boltsatxoetan da jartzen ditu. Politxa. Bai, eta guk jan iken ditu. Gaina, etorten gatzolan, suramak zuritu itxe ditu da danontzako... Zuritu eta ero boltsatan jarri, lehortu iten ditu pixkat, eta ero boltsatan. Hemen, inungo asalik ez jartzeko, atalbak, holan atartzen dira. Banan, tak. Hori nola ditzen jako? Erderaz esaten da, pelarren... En bibo, ez? En bibo. Bizirik zuritu, baina ez dakit, euskeratuta, politxa izango zen hau, euskeratuta nola ero badaukan, baina nik egizan, zuritu ezer gauz, bere hortan. Eta oin alduzue, pomeloarekin, nahi izan ezkero, pomeloarekin oso ondo beratzen den salada hau. Jakiten bozuen nola esaten den, idatzi txoriene abildua eitb.eusera. Bakigu daukogula oso jarraitzaile, gure jarraitzaile bat, hor Bizkaialdian da berak idazteko abertzelan esaten den, zebera jakingo dago. Seguro ez. Bale, listo, oin, oliba batzuk. Beltzak. Nik berdiak nahi hau bai. Ja, baina, padre, lana beti gure gustora ezin nahi. Noizian behin be, gure... Beltzak bai gustatzen jate, baina... Justo, esan. Intxaurrak holan. Intxaurrak holan danak. Gehi hortan. Oin, hartuko dugu koiara bat, nire gero niretzako. Baitu, atzo esan otzun nik egalusia botatzen dutela entzalada danai, baina hau be holan, ez dago eze geixau bi ez? Ez. Azkenean barazkixak, intxaurrak, azeitunak... Eta gatza eta ospinolioa azpian dago dana. Eta oin, nasi, eta, labekoa nola dagoen ikustea besterik ez, hau jaso, eta biak dastatzea dauko. Latereratzen hasiko gara, ez? Hasiko gara, bai? Eolan, ensalada pixkat eta erola zein aldamenean? Bai, azkenean lagungarrixa da, ez? Hau, afaltzeko igual apur bat astuna, baina bazkaltzeko, nire ustez oso osua. Barazki entxalada eta barazki lasaina. Plater vegetarien nuan. Danetik, jan behar dala, beti izaten duguna, Patri. Danetik eta neurrian. Bai, pasako estazu? Oso ondo. Hau niria. Eta hau benetan, hau begietatik sartzen da, eta hotik bebai, Osa, ni uste dut, menu orekatua eta honein dugula gaurkoan, Ere. Jo baietz. Gaurkoan, ere. Betxo, nik jarri etzat, albaka ostotxo batzuk. Vale. Ben bat. Zuriei botakotzat. Eta gero niriei botakotzat, olio pikantea. Vale. Minazuk, guroso? Mesez, nik horri eskorik ez diot esango. Ale ba, gutxitxo. Gutxitxo.
Zehaziko gara lasainakin, ero... Ni beti aztenaz lehenengo berotik. Ze hau, ez da ostuko. Eta hau ostu ingo da, orduan garrantzitsua nik uste berotik. Hau bez jatzu ostuko beraz postre modu. Bai, eskerrik asko, Patri. Ja, bete zarazun, ja gehiago ustuzun egutan joa. Ez que Albertok, egure susandarixak, zauzku gordetzeko, bera gure dauela da. Ze, hotza da, hau? Ez, pikantea. Oso. Esagero guazela. Oso goxua. Eta honekin, agurtzen gara, eta bihar osteguna. Bihar daukagu errezeta mundial bat, txipiroiak tintan. Lo pasa? Eta bihar arte. Osua. Osua.